Bueno, ongi etorri berriro, bertze behin hementxenago bizikleta eskutan eta kaskoa buruan. Ez dakit antzematen duzuen hemen atzean dutena, baino gaurkoan Zangotzan gaude, eta erramarra dizuet, hitzordua egin dutela hemen Ikerrekin, bera zangotzarra da, berak proposatuko dit zer den, eta pues hementxe etorri da, hitzordua Ikerrekin egina daukat, berak proposatuko digu, gaurkoan nora joango garen. Iker, ongi etorri. Zuk proposatuko diazu gaur nora joango garen, pentsatu duzu? Bai, pentsatu dut. Hemen bizpairu aukera polita daude eta pentsatu dut Xabierrerako bidea hartzea. Polita da, hola txirrindularekin menditik, zati handi bat behintzat bada, orduan hortigan. Bueno, pues zu pres baleman zaude eta nire bai ikusten duzutenez pres nago, hasi que oantxe bidea hartuko dugu arat, hasi que ikusi bidea polita gustatzen zaizuen eta Xabierreraino iristeko gai izango garen. Bueno, Iker, abituko gara ja Xabierra aldera, zenbat, guain esplikatuko didazu zenbateko distantzia den eta gauza guzti hori dena. Venga, aurrea ba. Osea, pasatu behar dugu orain Zangotza herritik, ez? Hori da, kale nagusitik, orain zubian gaude. Abira, ze polita. Aragoi ibaia zeharkartzen ari gara. Zubi erromaniko eta Eiffeleko ondatik. Aragon ibaia da hau? Hauxe da, eta hemen eskuinan hegoaldera dugu peña. Hauek izango dire Pirineotako mendien, elurren, izotzaren urtutze ura, ez? Hori da, hemen Zangotzatik pasatzen da, Kandantxutik iratira erotzen den ur guztia. Beraz, ibai ederra dugu hemen. Ibaiak. Hemen baduzue turismoare izango duzu hemen, Zangotzan bertan? Bada, ez gehiegi, baino bai bada, bai. Hemen Doneiaku, hitz egingo dugu horreri buruz ere bai, ze aukerak dauden bizikletan ibiltzeko eta horrela, baino ikusi ditut kartelak ere bai, Doneiaku bidea ere mendik pasatzen dela ere bai. Hori da, ez da Nafarroatik igarotzen duen adarrik ezaguna. Bai, hori da, hori Iruñatik pasatzen da, ez? Hori da, Orreaga, Iruña, eta hemendikan Aragoitik datorrena da, eta ja Garesen elkartuko zen bestearekin. Gero baita ere, badago beste bide bat horrela txirrindularekin ibiltzeko ongi dagoena, eta da Irati trenaren, hori, ez bide berdea edo. Zertzen, tren bat bere garaian ere bai? Eta hori guain erabiltzen da bide berde gisa. Hori da, hori izan zen. Edo moldatzen ari dire, edo egina dago, edo... Trena izan zen penintxula osoko lehenengo tren elektrikoa. Bira. Hori da, jendeak ezagutuko du, Ilunberriko arroietik dijoana. Eta gero, Agoitzetik Iruñera zijoan. Eta ja duela urte pila bat ez dagoela, eta orain bidea guztiz egokitzen ari dira, holan erabiltzeko txirrindularekin ari dira. Bale. Eta gu nondik joan bar gara orain? Orain zuzen aldapa horretatik. Bale. Pasatuko dugu, ez? Venga. Hala, guazen. Ja, arazo teknikoak moldatu dugu, hemen ikusi duzuen bezala, malda Zangotzatik hasi gara teitzen, eta hasi gara malda bat igotzen, eta kamarakin arazo teknikoak izan ditugu, eta gelditu behar izan du gara gauzak moldatzen, eta pixko bat segitu dugu, guantxe bertan Zangotzatik ateri gara, eta Iker segitzen dugu, ez? Hemen ja Xabierrerako bidean. Hori da. Honi deitzen diogu Xabierko bide zaharra. Bide zaharra. Eta hemendik ibiltzen eta txirrindularekin askotan joaten da jendea. Bai. Bide zaharra zergatik deitzen zaio. Badago bertze bideren bat edo horrela erabiltzen dena eta hau ja gehiago ez edo... Pentsatzen dut, orain gaur egun erabiltzen den errepidea ongi moldatu baino lehen, hau askotan erabiltzen zela, ez? Eta, horregatik, aspaldiko izena da, beraz, kotxe ugari egon baino lehenagoko izena da. Guazen pixko bat Zangotzan hasi gara, errandu guzu Zangotzakoa zarela, pixko bat solastuko dugu Zangotzari buruz, zer? Zangotzak ze biztanleria dauka, edo zenbat bizi zaretean? Bueno,
Zangotzan gutxi gora bera 5.000 biztanle, gutxiago, baina hortik 4.800 da porai. Eta, bueno, hortxe dago kokatuta, dago estrategikoki kokatuta, hala agindu zuten garaiko Nafarroko erregeek, Santiago bidean, Donejakue bidean. Erran dugu bezala hortik pasatzen dela, ez ohikoena Nafarroan, baino bai bertzia, ez? Hori da, eta gero ardibideak, Erronkaritik, Zaraitzutik, ere bai Erriberako bidean, baita ere Almadiak. Baita ere, bira, esunekin hori. Zangotza bere momentuan, zen Pirinioa pasa berria, lehenengo portuan nola bait, lehenengo aukera polita, egurra saltzeko, ez? Bira. Orduan, bueno. Zerran barra dugu, kasi hemen ja, hurbilean ja, dugula Erronkariko baiara, ez, bertze aldera? Horixe da, Zangotzak egiten du muga-muga, ia Leireko mendilerroarekin, eta nolabait Pirinioa bukatzen den tokia da, eta gu hementxe bertan gaude, ez? Hortxe, bueno. Eta gero Zangotzak badakizu, suposatu nahi dugu ere bai, turismoa badaukala ere bai, ez? Zangotza dauka nolabaiteko oreka, ez? Komertzioa, toki gehienetan bezala, bera egin du, Iruñak handu gehiena, ez? Ja, bai. Baina badu oraindikan indar hori. Gero industria dago, ugari, baratzak, gutxiago, baina badago, eta turismoa. Turismoa ez du gehiegi, baina pixka bat bai, ez? Beraz batzutan azaltzean, orekatuta dagoela, bezala esaten dugu, bai. Zer motatako turismoa nagusituko zenuke edo daukala edo? Bueno, patrimonio arkitektonikoa dago, beraz, artearekin lotuta dena. Gero, gaude Xabier eta Leire ondoan, beraz, irukia, ez? Leire Xabier Zangotza, beti errutetan sartzen da. Gastronomiko ere bai, pixko bat, eta erlijiosoa ere bai. Baita ere. Eta txirrindularekin gaudenez eta hori, horren hemen nora joan behar daga, eskuinetik. Vale, perfecto. Eta txirrindulari dagokionez, suposatu nahi dut ere bai, igual ez hain bertze leku batzutatik konparatuz, baino hor ere, Donejakue bidean ere, naiz eta oinez ere bizikletarekin egiten duen jendea gongo da. Bai, bada. Ez da gehiegi garatu turismo hori, baina duela ez urte gehiegi udaletik inzuten alako iniziatiba bat eta sortu zuten bide berri bat, aukera askoekin, Zangotzen inguruan. Gero, Zangotzan bada BTT talde bat, eta montatute alako zirkuito bat, aldapekin, rampekin eta inguruko mendietatik. Ikusten dugu ari gara geroz eta gehiagoko horrelako gauzak egiten ari direla eta postu egiten dutela horrekin. Bai, eta gainera Zangotzan bere momentuan indarra egin zuten eta lortu zuten estatu mailako probetan puntuatzen duen halako zirkuito bat. Eta urtero dago proba bat hemen Zangotzan. Beraz, zertxo bai badago. Eta gero, hortikan kanpo, beste zirkuitoren bat badago ere bai markatuta. Gutxi, baino zerbait badago. Ja, eta errepideko bizikletarekin ibiltzeko aukera hemen ere olako porturik edo badago. Bai, hemendik gutxira, iristen bagara hemendik gutxira ikusiko dugu bat. Xabierkoa da. Seguro baietz. Loitiko mendateaz dugu oso urrun, 20 kilometrotara edo dago. Gero Oibarkoa ere bai. Hori, 800, Zangotza 400 metrotan dago, eta 800 metrotan dago Oibarkoa. Ez barkatu 600, Loiti 700, eta Xabier, Oibarkoarekin parekatuta eta gero kasea. Txake, badago hor aukera, ez? Bai. Ere etortzeko. Hemen txegaude, Zangotza zulotxo batean, gaude, mendatez inguratuta, beraz ben gaur eguraldia goxoa, hotza bat ere, eta xoabe, Hoi da, poliki. Bai, eta zu bizikletarekin ze harremana duzu, ibiltzen zara, edo bat ere, edo... Nik gutxi, erabiltzen dut herrian, erreminta bezala. Kotxea baino asko zerosuagoa da. Batzutan esaten dute, ze animau, kema, da alferkeria.
Neri gehiago kostatzen zait kotxea hartzea. Ja, bueno. Txirrindura baino, Sangotzako herria oso aproposa da, ibiltzeko txirrindurarekin. Ez da hundia, ez? Ez da hundia, eta laua da. Bueno. Hementxe aldapan, gu? Bai. Hartuko dugu arnasa, eta segituko dugu polliki. Ni solastuko dut. Zuk hartu zure ritmoa, lasai. Bai. Hartu lasai. Animatzen naiz eta, garo. Nik ezin dut bajatu gehiago, nire bizikleta ez da bat ere egokia. Bueno, aldapatxoa pasatuko dugu. Zuk hartu iker zure ritmoa, eta gero segituko dugu solasten. Egia arran, nik solastuko dizuezuei kamerara, bitartean, hola utziko diot Ikerreri arnasa hartzen, eta herria sarrera ikusi duzuen bezala nahiko polita zubi horrekin, gero kale nagusia, eta bueno, segidan aldapatxoa, eta gero denbora guztian ikusten ari zareten pista hau, ikusten da mantenua badagola, ze bertzera zaudena zuloz beteta egongo zen, konpondu gabe eta ez da kasua. Así que alde horretatik eroso egiten da hemendik ibiltzea. Bero, Iker, bero, Bai, jotzen du eguzkia orain, Eguzkia gatik izango da. Seguro, baiet. Hala, disfrutatu. Gu segituko dugu polliki. Egun polita geratu da gaur eguzkitsua, baina goizean euritsua guztiz, baina orain polita da. Haizea kontran ere, Horrek ez du laguntzen. Hor ikusten da gailurra hor. Hortxe da. Bero. Hopai! Jo! Ole! Hopai! Nabaitzen da, Jazta, zelaian. Eta orain ez da ferreskoa, ze ongi. Rekuperatu. Ematen duenez aldapatxo txiki bat, beti, berreskuratzeko. Eta supongo gero egongo dela bertza aldapatxo bat, ez? Oin beste bat, Ez dakitalko duan horrekin. Saiatuko gara. Rapatuko diot. Zangotza. Erresa.
ikusleari ez diogu erran, baino Zangotzatik Xabierrera zenbat ze distantzia ze ezaugarri ditu. Pixkat beraiek jakiteko ere bai. Berez errepidetik 8 kilometro. Ze badago bertze bide bat ez? Bai. Errepidea gehiago kotxeak goitzeko. Hori da. Eta hemendik, nahiko antzekoa izango da, igual bat gutxio edo. Eta hori mendatea erditik. Zangotza esan bezala 200 metrotan dago. Xabier pixkat gehiago. 250. Eta tartean, aldapatxo hauek. Igotzen denean gero jitsi behar da, ezta? Bai, hori bai. Igotzean sufritu eta jesteakoan disfrutatu. Ongi. Pues eso. 7 kilometro. Erran bezala, Egia da, denbora guztian igual gotxibetiak daukala, baino pistaren egoera ona da. Eta hori, 7 kilometro eta igoera metatua gutxi, 50, 60 bat edo. Txikitan bai ibiliko zinen txirrindulan, ez? Biziketan beti bezala. Gehiago, baina... Gero ja gutxi. Eskapadak egiteken nituen Liedenara, Nabarderaldera, Oibarrera. Baina oz gehiagi. Korrika egiten nuen, hori bat. Bira. Atletismoa da. Horan ja ez. Oinez. Horan ja... Lana, seme alabak, noizbenka dantza. Horain daude bertze lehentasunak, Hori da. Eta eskerrak dantza asko egin dudala nire bizitzan. Bai. Eta horregatik hankak erdi ongi ditut. Guz ez, karreteratik? Hori da. Bale. Oin hartzen dugu ja errepidea. Osa, guain ja bide guztia errepidetik, ez? Hori da. Oso ondo. Zerbait ere egin dugu, ez? Lortu dugu, zerbait ere. Zerbait bai. Gutxi beti guai, más o menos, 10 minuto edo lau biharko ditugu? Edo gutxiago? Igual gutxio, bai. Vale. Horain, hau igota, hemendik gutxilaia, aldapan bera izango da. Bai. Así que... Hemendik egiten da urtean behi lasterketa bat. Nordikoa deitzen den hori, gero korrika ere bai, eta Zangotzatik Xabierrera. Hemendik joaten dira. Eta gero, Javiera da, famatua ere bai? Hori ere bai. Hori esplikatu pixkoa, eta badakizun egin duzu, zertan datzan. Hori guztiok egin dugu, hemen. Orain jaz du lehen zeukan pisu bera. Baina, egundaka pertsona biltzen dira berdin, eta pare bat egunetan milaka ere bai. Hori da ekitaldi erlijioso bat, zerraten aldugu? Hori sortu zen 40ko hamarkadan, horreko mendeko 40ko hamarkadan. Eta, erroberia moduko zerbait. Eta indarra hartu joan zen. Eta nik uste 80ko hamarkadan edo, bere gailurra eritsi zen. Eta, hortikan bera ja, Zangotzan sekulako joerga egiten ziren gauean, larunbat gauean. Gero igande goiz-goitzean, martxa hartzeko Xabierrera, ez? Gero batzuk esaten zuten iten zela la sanguesada, la Javierada egin ordez. Bira. Zangotzan ja, amorea eman. Eta hori, baina asko egiten dute hartu erlijioaren aldetik. Bai. Beste asko kirolaren aldetik. Kirola hori da. Eta zerbait elkarrekin egiteko aukera parea gabea dela, ezta? Bale, hori da, ze fetxatan edo egiten da, ez da, egun bat da edo epe batean dago edo nola da hori? Uste dut, 9 egun direla, 9 direla uste dut. La novena, 2 asteburu hartzen du beti, martxoak 4an hasita. Eta hori, 2 asteburu horietan, bat igande goizean, bestean larunbat arratsaldean, Nafarroako edo toki askotako etorritako jendea, herriberatik etortzen da
ibiltzen jende pila, Iruñetik ere bai. Bai. Eta horiek, pues bueno, batzen dira Zangotzan, eta denak elkarrekin alako Via Crucis egiten, hor ikusten da gurutze bat. Bai, atzean ere bai bertze bat ikusi dut. Bai. Eta hori, pues, hala egiten da. Ongi, ongi. Bueno, ze ongi hemen, guain ikusten duzuen bezala, arnaz estuka ez gaude, eta aldiz, bizikletako frenoak zapalduz denbora guztian. Aldapa bera, horrela bai, disfrutatzen da. Hor aurrean Arangoiti, ez dakit ikusiko den, kamarati, baina Arangoiti daukagu. Hor frentean. Bai, Leire Mendilerreko punta. Eta han Izaga ikusiko genuen. Izaga? Izaga mendia. Aha. Kotxe hori Abudo Xamar joak izan. Abudo Xamar. Orduan, erranduzu, karretera eskinan ikuste ditugun gurutze horiek ze erran nahi dute? Bueno, bakoitzean dago zerbait idatzita. Aha. Pues adibidez honetan, Los mozos navarros a Javier. Ez dakize urte hurrena, eta, pues bueno, Via Cruciseko geldialdiak, ez? Vale. Bakoitzean apaitza baldin bada, pues esateu zerbait, ohikoa dena. Aha. Eta horrela egiten da, otoi egiteko aukera, eta, bueno, ez dakizema dauden, baina batzuk bai. Ja, pasatu ditugu lau bat edo horrela. Hongo dira, bosei, horai. Horrela, eroso egiten da, Bai, pare bat kurba gehiago, eta ja gaztelua ikusiko dugu parean. Eta jazta. Eta listo. Igoerarik badago edo ja ez dago igoerarik? Ez dago igoerarik. Hemen ikusten dugu kartela ja. Javierrera joateko. Hor ezkerrera hartzen da Iesara, eta Xabier eta Esaren arteko errepidea oso polita dare bai. Ibaiaren ertzetik dijoan. Aber ikusten duzuten orain gaztelua, bale? Haietuko gara, rotonda bat eta Nila gaztelua eta Nafarroako ikurrina ikusi dut. Hortxe dago. Orain, segi rotondatik pixka bat eta ez ezkerrera. Betira. Eta hor txirrindularekin. Sartzen gara gaztelura zuzenean. Sartzen gara? Bai. Hemendik? Bai. Hala, bira, juku. Haietu gara, ikusiko dugu gaztelua. Suposatzen dut hau itxita dagoela orain, kotxen dako, ez? Hori da, kotxen dako dago goian aparkaleku bat hemen orain hemen onduan. Eta horrela xago beste bat. Eta hemen adibidez aurkitu genezake, hemen ikusten dut, gazteluaz aparte eta jesuiten egoitza. Osa, konbentua gauza, hemen ere ikusten ari naiz jatetxea edo hotel bat dagoela, Abira, hemen ikusten dugu. Eta hortxe dago... Residentzia, gaztelua, eliza... Auditorioa, Xabierko auditorioa ere bai. Ber, ikusten duzu horrez, gaztelua. Hortxe, ikusten da. Bueno, Iker, jarriko nahiz hemen zure onduan, eta pixko bat, hori, eskerrak eman nerekin hitzordua egiteagatik, eskerrak eman ere bai Zangotzatik onat esfortzu fisikoa suposatu diguna egiteagatik ere bai, eman dizkiazun informazioa egiarran iruditu zait oso aberasgarria, eta, bueno, holako gaztelu bat ikustea ere bai, azten altzara pentsatzen, historian garaian ere bai zer nolako eraikinak zeuden, eta, bueno, eta bertze aldetikan, hori, ikusten duzunagatikan, Nafarroa guzian barna zehar ibiltzen ari naiz, txoko desberdinak ezagutzeko, kasu honetan ja ezagutzen dut ja Zangotzatik Javierrerako ibilbidea, eta erran dugun bezala, batzuk igual erabiltzen dute erlijioso moduan, bertze batzuk igual kirola egiteko, eta, bueno, aukera bat da, noizbait ere, batez igual udaran, eguraldi onarekin, bizikletarekin egin beharrean, oinez egitea, familiaekin, eta hori dena.
Orduan, bueno, pues, bertzerik gabe eskerrik asko. Bueno, Eta aipatuko dizun, ez baitere hemen barna egongo balin manaiz eta ikusiko dugu. Eta zuei, pues, ikusi duzue, hementxe gaurko bertze etapa izan da, Zangotzatikan Jabierrerako etapa. Zangotzarra den Ikerrek lagundu dit, berak proposatu digu, gaurkoan ikusi duzuen bezala desberdina izan du da gaurko etapa, gaur proposamena beraiek bota gaituzte, eta egiarran zortea izan dugu ere bai eguraldia lagun, bero egiten duela, jende gutxi dagoela ere bai bidetik, eta bueno, disfrutatu dugula ere bai, hitz egiten eta solasten. Así que, bueno, hementxe utziko dugu, hemen despedituko dugu gaurko etapa, irudi batzuk ikusiko dituzue, eta hurrengo etapan ikusiko dugu elkar, así que gero arte eta ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.